Hemen Arriarango Araztegiaren sarrera. Arriarango urtegitik heltzen den ura ozonoarekin nahasten da, zikina bereizteko. Kola bezalako produktua nahasten zaio zikinkeria pilatzeko eta pisuarekin bera joateko. Gero dekantatu egiten dute. Hau da, zikinkeria bera eroritzen da eta ur garbia goialdetik piztina batzuetara joaten da. Piztinaren azpian area dago, ura hondarretik pasatzen denean zikinkeria bertan uzten du eta azpitik ateratzen den ura garbia da. Orain kloroa eta fluorra nahasten zaio. Kloroarekin bakteriak hiltzen dira. Zelai honen azpian ur garbia gordetzen da. Panel honetatik uraren biraia kontrolatzen dute.